Izan da ikerketa sakona eta luzea, bai, eta egia da alde batetik informazio pila bat lortu dugu edozein sekzioa, taldea, kirola edo dela peinakoa, baina ere aldatu dugu enfokea gauza pilokin. Berez lana 12 urtekoa izan da, 2012an hasi ginen lan horrekin, pandemia garaian 2 urte zala beharrez gelditu behar izan genuen, dena gelditu zelako, baina nonbait ere hasi ginen gure peinaren jatorriaren bila. Jakin nahi genuen zehatz mehatz eta modu akademiko eta zehatz batean nun eta nola jaio ginen, eta horrekin hasita gero konturatu ginen nola gure peinaren historia gustatzen zen Iruñako historiarekin, azkeneko 80 urteekin, eta orduan zabaldu egin zen eta askoz ere gauza gehiago begiratu eta ikertu behar izan ditugu. Horrekin kontatu dugu UPNaren laguntzarekin ere bai eta Labrit ondarea enpresarekin. Eta egia esan, zehaztu dugu berez, orain arte, modu zehatz eta akademiko batean, gutxi gora bera, noiz sortu ginen. Eta hori nahiko datu esanguratsua dela esan dezakegu. 1930 eta 33 tartean. Osea, oraindik ez dugu lortu finkatzea data zehan mehatz, baina 4 urtetan. Bai, gutxi gora bera, hori 32, 33 izan daiteke, baina izan daiteke pixka lehenago ere bai. Erabat aldatu da. Pentsa dezagun bakarrik emakumeen papera nolakoa zen 1930ean eta nolakoa den gaur egun. Zorionez erabat aldatu da eta emakumeen parte hartzea gure peinan da erabatekoa eta berdintasun egoera batean, baina bakarrik horretan pentsa dezazen nolako aldaketa suposatzen duen. Bai, badago argazki bat 1932 urtean eta agertzen dira neskak, ez ziren bazkidea, baina agertzen dira neskak. Pasatu behar zuten, ez dakit, zenbat dekada, hamarkada, berriro emakumeak argazkian ateratzeka. Euskararen papera, kirol sekzioak nola sortu ziren, eta Sanferminetan parte hartzeko modua ere erabat aldatu da, ikaragarri aldatu da. Eta, peinaren historiaren ikerketarekin aurkitu dugu baita ere nola evoluzionatu diren jaiak, nola evoluzionatu diren peinak, zen nolako gauzak egiten ditugu gaur egun eta garai horietan, sortu ziren garai horietan, gehien bat Sanferminetara begira egiten ziren gauzak, eta, ikaragarrizko aldaketa zorionez nik uste. Printzipioz, azkenean egin behar genuen zerbait, jende pilo bat parte hartu du lan honetan eta berari ere erakutsi behar dugu ze resultatu. Orduan hori alde batetik. Eta gero, beste aldetik jarraitzen dugu lanarekin. Beti agertzen dira dokumento berriak, argazki berriak, eta baina beste velozitateekin. Lanarekin jarraitzea, hori da espero duguna. Guk hasitakoa, beste batzuk jarraitzea, eta nondik gatozen erakutsiko digu nora goazen. Azkenean bizirik jarraitzea jala hostia, la unika beste peinak bezala pasatu du gerra bat, posgerra bat, orduan, bizirik gaude eta hori ez da gutxi.